Egia esaneko motza izan da elkarrekin egin dugun tartea. Gehien bat izan da deskubritzea haiek nola kantatzen duten eta zeri buruz eta antzeko xamarra. Elkarrizketa pixka zaila itzultzaileen bitartekaritza beharrezkoa zelako, baina polita, esperientzia zela polita. Nahiko esperientzi berezia. Ni konturatu naiz berso saio batean normalean zure bersoarekin kezkatuta eta egoten zara eta ara bilduta gogoa. Eta hemen ia entzuten eta deskubritzen geundela edo nengoela gehiago. Nik uste haientzat arraroa izan behar dela kanpoan eta inork ulertzen ez dien leku batean aritzea. Orduan interesgarrina litzateke beraien kontestuan eta beraien ohiko jardun lekuan ezagutzea nola egiten duten. Harrigarria nik imaginatzen dituelako bertsolariak Palestinan eta ez genukelako hain komodo kantatuko edo hain gustora pentsatzen dute, harrigarria egin zait hori. Amets eta Miren Palestinan egonan zaretenez, bertako esperientzia kontatzeko tartea daukazue. Bai egunero bizi dutena, hain da ikaragarria, hain da krudela, hain da gogorra, hain egoera larria. Baina nik bertan ikusi nuen, zutik dagoen herria, barru-barruan gorde duena, askatasun egarria. Nik hemendikan agur bat egin nahi nioke Nabulusi. Nere adineko gazteak nik hain larri nituen ikusi. Esatea ez da erresa baina esan gabe ezin utzi. Bizitzak zenbat balio zuen ta heriotzak zein gutxi. Bai Bilbon hartu hegazkina ta iritsi ginen bertara. Aspaldidan ikasia duten amaigabeko gerrara. Han zenbat negarreta zenbat min, triste zenbat begirada. Senti dezagun eta zabaldu, gero lau haizeetara. Baina oraindik nola ez diren beren eskubiden jabe. Bizi ezinak kanpo aldera eginaraziak alde. Besterik ez dut esateko nik bakarrik hauxe gaur galde. Munduak noiz arte segiko du begiak ireki gabe. Kontua da beti entzun izan dugula Palestinari buruzko historiak beti entzun izan ditugu, bakigu oso egoera gogorra dela, baina ikusi arte, betikoa, ikusi arte ez da sinisten. Egoera oso gogorrak. Balde batetik daukagu sensazioa katalanak, Ipar Irlanda, kurduak eta palestinarrak komunean gauza asko ditugula eta badauzkagu, baina palestinakoa niretzat oraingoz harrigarriena izan da. Turista izatea alde txar batzen momentu askotan, eta turista emakume izatea alde txarra. Askotan izan dugu tentazioa musulmanez janzteko eta bertako bezala ibiltzeko, baina hori ere errespetu falta da ez da. Baina bai, nahiz eta toki batzutan ohituta dauden kanpoko jendea jasotzera, beste toki batzutan
Berentzat oso txokantea da, ez ezkonduta egotea, ez erligioso izatea, batzutan kostatzen da, baina no. Rozea dagoen jendearekin azkenean lortzen da konfiantza. Jende ona. Eta gainera familietan daukaten honen ematen dizute beti, eta egia esan alderantziz, uste dut, 7 joan ginen eta 7 lodituta itzule gara, guztua. يا حلوة الحلوين حدت ما يلي وحدي الليل اليوم انت ترغلي يا حلوة الحلوين حدت ما يلي وحدي الليل بس انت ترغلي والشاي حدك بالشعر طعمه حلي والشاي حدك بالشعر طعمه حلي انتي بحد الاخري والاولي يا شمس غيب اليوم عن هذا المكان وانت الشمس حدي وحدت ما يلي وانت الشمس حدي وحدت ما يلي وانت الشمس حدي وحدت ما يلي. Bueno, miren, gustatu jozu. Politia zer esaten duzu, ez? Nire ondoan hemen kantan eta ulertzen ez nauzula. Gau osoa daukagu abestuz ulertzeko. Tea zure ondoan gozotzeko. Zure ondoan eguzki ere itzaltzen baita. Nik gauza asko itzaldi ditzaket, bai baina eguzkia ez. Naizta gaur gaua pasa daiteken, gu biontzat ondo errez. Gure atzekoak itzuli digu, eta nahiko zuzen berez. Baina begiak ikusi ezkero, lizunago zen arabez. Lizunago zen arabez. Bueno, ondorengo gaia Amets eta Muhammad entzat da. Muhammad turista gidatzen ibiltzen da Palestinan, Haifan. Eta Amets Palestinara iritsi berri den turista bat da. في حيفا رفع علامي وحامل بيدي علامي وإن شاء الله ربوعك حيفا بترفري في الحمام إن شاء الله عربوعك حيفا بترفري في الحمام إن شاء الله ربوعك حيفا بترفري في الحمام. Esaten zuen, en Haifan dela Palestinako hiri bat, banderak goian daude, bandera guztiak ez ditugu maite, eta ojala, espero dezagun zure bizitan zehar usoak askatasuna ekartzea zerura. Beste kontu bat ere badago zabaldu zena zerura. Jesu Kristo behin uretan oinez ibili zeneko ura. Nik begiz begi ikusi nahi dut gerturaturik lakura.
Milagroa egin otezun edo zementozkoa zen ura. لأنه الأمر جدا يعني مسر وإيموشنانتي يعني إيموشنانتي. Bueno, es emocionante y muy agradable. إنه إحنا نكتشف إنه في إلنا إخوان في هذا الفن ما وراء البحر الأبيض المتوسط. El poder encontrar a otros hermanos en este arte más allá del Mediterráneo o al otro lado del Mediterráneo. Lehen afaltzen esan digu, baina ez du esan baino, improvisatzen jende asko ezagutu dutela hemen eta beste leku batzutan, baino pentsatzen dutela munduko honenak behaiek diala. So, in Arabic culture, they says that the best poet is the best liar. Esaten du arabez dagoela elezar bat esaten duena poeta honena gezurti honena dela. So, in the poesy, I can say what I want. The most important thing that I don't believe in that after the poesy. Esaten du poesian edo zer esan dezakela, baina importantena dela kantatuta gero berak ez sinistea. Elkartasunak luzatu ditu, eskuak eta besoa, ta telebistaz gaindi araño, luzatu da gure soa. Han jordan dute ibai bezala, hemen dago bidasoa, ta gaur gauza bat ikasi dugu, leku hau denez pausoa. Hizkuntzak muga diren lekuan, zubi bat dela bersoa. Zubi bat dela bersoa. Ze irukote simpatikoa, ze irukote jatorra, haien herria bezain alaia, esku zabalta gogorra. Ta beraz agurtzeko, itzulpenik gabeko, esaldi xume bat horra. Segi kantari, segi borrokan, eta Palestina horra. Segi kantari, segi borrokan, eta Palestina horra. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, buku.